Eixo lagunok, Reala izpide izango dugu oraingo honetan ere. Etorretarako Realeko jokalari batzuen aldabajo dugu. Etxean daude, nola ez? Eta bereien aldabajo ondoren bereiekin solasean arituko gara. Nere Izagirre, kaixo? Kaixo. Zer moduz? Ondo, hementxe, pixka eta aspertuta. Ez dakit Iraia Iparragirre ere, aspertuta edo kontent dagoen, zer moduz Iraia? Ni pozik. Osasuntxu nahon bitarten pozik. Ez da gutxi. Eta Ane Etxezarretari ere beste galdetu behar diogu. Ane, arratsaldeon, zer moduz? Arratsaldeon bai, nire Iraia bezala. Ondo, ondo, San Marko. Bintzen ondo bat ez da gutxi. Hori. Aizue, duela denbora bat, albistea Txinatik zetorrela, polako gauza arraro bat zetorrela entzun genuenean, entzun zenutenean, polako jertzune izango zenu, zutela, zuela albisteak, pentsatzen altzen duten? Bueno, nik ite nire kasuan, azkenen urrutik ustezunen gauza bat, polako, bueno, ba, bere, oza, han, rabea ematezuna, bueno, honea iritsi arte zuk ere ez duzu imaginatzen ez, noainoko kaltea ingo, da, ba, bueno, guk entrenatzen jarraitze genuen, da, neurrik hartze genitun, esate zutelako bat zetorrela, baina, bueno, baina honea iritsi arte nik egia esan enun imaginatu behar, hau dena iritsiko zala eta horrela iritsiko zenik. Nerea, eta iritsi zen? Bai, gaina uste baino azkarago, ez da, egia, ba, bueno, entzute zenula zerre pasatzela Txinaldia, baina Suetzia kostiente gaur egun dago egoera hontan, ez da, horren larria ikustea, ba, egia da, ba, hasieran izan zela, horren urrutiziona bertan daola, baina, bueno, nik uste garantzitsuna da denak ondo zaindu, esaten eguten gauzak ondo bete eta denak etxian egotea, ez da, ze nik uste denak etxian egotea hau azkarrago pasako ala, eta, bueno, importantena denak ondo egotea eta aldan kantetu gutxina egotea. Hane, etxean, egun guztia, pentsatzen altzen nuen lakorik, gertuko zitzaizula inoiz? Oain dela hiru bat hilabete, ez. Baina egia da ja gehiota gertu xo ikustu zanen, egia Txinan nahi hartu zen erabaki ikusita, ba, bueno, guri ere leheno behan dugu gai hauko zitzaigula, eta bueno, azkenen egoera honegin ezin da, ez tezerrin, asik egokitun bar, eta listo. Iraia, egoera larria da, latza da, inguruan albisteetan, albiste gordinak entzuten ditugu, zuen inguru marian, albiste gordinik tokatu zaizue, bizilagun, Iraia, saidazu? Zortez ez, eukiren onola gertuko bato bazpare ba inguruko bate positibo eman omentzula, baina bueno, gero gure neurrik erartu genitun eta etzan ezer pasa. Bai, entzuten dezula, ba, bueno, nire familia arteko baten lankideen, pues, Madrilean azkenen gauzako kerro jundia, hemen, ba, bintzat, gauzako beto eramaten egia, eta, bueno, pues, hemen ez, baino, nire familia arteko baten lankide batzui, ba, positibo eman, eta, pues, azkenen kuarentena neon berri zan, eta, holako, oza, baino, bueno, nire inguru bintzat, oain gozez, eta espero, eta egurra ikutuko, eta azte zingot, ez, gertatzeko ezerrez. Nerea, zurean, inguru marian, albiste gordinik, tokatu alda? Ez, nik gertuko jendeak indaola behintzat ez, egunero galetze guai familia bertzen mut da ondaola, baina ez, egia da Tolosa kaltetunetediko badala, hemen bertan kasu asko baudela, baina guri etzegu tokatu, bueno, amonan pendiente gabiltza beti, ba, igual, arrisku gehienak beha dakala hartzeko, eta ondo zaindu barrekoa da, orduan, ba, bueno, bisita nitaiz ba behintzat ez gehakuten, ama jutea, noiz behinka, baina, bueno, aldan gutxina etxetik atea, ba, esan dizuten alen, ondo zaindu barra dakau, eta, ja, ba, Tolosan kasu asko daudela, ze, hemen goran dakaun zarretxian, zortzi, aion amona kontagio zian, da, zortzi langilere bai, eta, ordun, ba, bueno, pixkat peligroso samarra, baina, bueno, sendatu omen dia gehiengo, eta, ordun, ba, aldortatik pozik. Hane, ez dira kontu momentu errezak, baina etxean gelditzea besterik ez dago, hori da kontu ez da? Bai, azkenen, virus hau, bueno, bakunaik eta ez daukegu, orduan azkenen garrantzitsuna da, ba behintzet osasun arroa, osalata dana eskolatzea, eta bueno, hori azkenen etxen geldituta lortzen da, ahi da virus ez dala desagertuko, baina bueno, behintzet kontagioie, ba, epeluzego baten ematea, eta hori bakarri, ba, esan duten ezela etxen geldituta lortzen da, orduan, ba, bueno, aguanta behin barra dut, eta pazientzikin, ba, aurrea segitu behar. Hori, ez da gutxi. Iraia, zubieta faltan botatzea duzu?
Ber, bai, azkenen ordu asko pasatzen itun, entrenamendu asko egunero, baina bueno, egia eta aurreko baten ere, ba, leiro baino zekin, reflexio bat iten, azkenen hainbeste ordu pasataleku baten, eta gero, derrepente, egunetik an, zerua geiztezea, eta ez dezu ez da ikutureiten, ez da gizten bat egunetan, esatezu, joe, ostras, ohituta zaude gauza horta gustatzen zaizulako futbolen naizea, eta zubieta zoaz egunero entrenatzea, baina gero etxea etortzea, eta azkenen, tempo libre gehiago, bueno, pues beste gauzak egiteko momentu gehiago dituzu, eta esatuzu, joder, ostra, falta motatze, baina behin batian ere oso guztu ona, hemen, lasaitasun bat, azkenen nire ere kasun ere bai universitateakin da entrenamendukin unetorri asko egiten ditun. Eta konfinamenduak inditena da, ja, egunero etxian, goizeko zortzitatik, atxaldeko zortzik arte, eta gero loin. Orduan, bueno, ba, egin batian botatze falta, baina beste baten ere lasaitasun bat ematei nire ere gauzak behar bezala iteko, o, bueno, nire nahi duten denbora guzti hori eskintzeko. Nerea, eta nola entrenatzen da etxean? Zezuek futbolista zerate, futbolaria zerate, futbola, berdegunea, espazio irikiak, nola entrenatzen du futbolista batek, futbolari batek, etxe zokoan sartuta? Bueno, egia hasieran nik pentsatzen nula enekila nola entrenatzeko aukera izango nuk. Baina, bueno, nik egia esan rutina batera ematen saiatzen naiz egun oso, nola eguna arexago dite zait, goizetan esnatzen naiz, eta egia ba, ikastolako, bueno, unibertsitateko klase guztiak online diteula, ezta, eta, bueno, intentzioa da, kurtsoa online bukatzea, orduan, ba, bueno, kaina bastante ematen nahi dira. Orduan, goizetan normalian, o klaseak ditut, edo taldekidekin lanak iten egoten naiz, orduan ezin izaten dut, ba, badaki taldekideak entrenatzen dutela elkarrekin, ba, ariketak daite dutela, baina nik ez dakat aukera hori egiteko, baina bueno, gero azkaltzet, kartan partia jolastu, eta gero batxaldean bi ordu, hiru ordu entrenatzen dut. Egia esan nik material asko dakat, eta kore egiteko bai goma, bai baloia, bai pesak, eta hori dena baitu, eta gero beran zinta eta bizi estatika dakat, orduan aldo ordatikan enaiz kejatzen. Egia da zintan asko aspertzen aizela, orduan nahi hau zatera, bai igual, garajian ez bali madabil inor, ba, korrika pixkatin gala, eta egia esan nien aizela kejatzen, ba, egoera bastante honean dakatelako. Egia da, ba, material gutxi badakan jendiantzako ba, gogorra dela, ez da? Baina, bueno, nik uste egokikatu behar duela edo zer gauzetako, eta hortan saiatu behar dela. Hane, okerazpanago, IBF-en lizentziatu azera, beraz, etxean ariketa faltarik ez duzu izango, etxeko lanak soberan izango dituzu, pentsatzen dut, ez da? Berez, bai, baina egia esan aspaldi bukau nor, eta ematek, ikusten rabia ematek gauza gienak aztuta auskertela. Eta hor saiatzen naiz irakurtzen da hori, ba, bixkat gogoratzeko, baina, bueno, saiatzen naiz hola zehose prepatzen nire kontua, ba, ikusteko, ba, berzen guztietzen arlo hortan, baina, bueno, ezkenen ikasitakoa praktikatzez bali ma da, baztik, ja, orduan, egia esan, oaintxe, enau oso prest hortako. Baina, bueno, ariketa falta inoiz, zau, hori egin. Hortara joan nahi nuen, ariketak, badakizue egun hauetan, sare sozialetan eta hor dago asko entzun direla eremu ezberdinetan. Komuneko paraperarekin tokea jotze hori, sartu altzera, eta egin alduzue, iraia, egin alduzue praktika hor? Ez, da intentzio irionekan. Ez que holako gauzan nahi, bueno, a ber, bai, graziak ate bat, grazio esan, baina nahi holako gauzak ez diat, eta partere interneteko, bueno, ba, Instagrameko eta zea guztiek nik ez ditut asko eramaten, osake. Nire ekipoko igual, aneo nereak gehiago. Bai, ni bat. Nerea, zer diozu? Bai, ni batzuk inditut. Azkenian, bueno, nita izpa, ba, egia da, ba, bueno, Instagramen da asko ibiltze gala, eta, bueno, beti, ba, igual menzion bat indizuela zuke iteko eta hor txaitze gabiak. Egia esan, ondo pasadeu, dantzeko bat ingenun, da, komuneko papeakin etoke batzuk ingen itun, da, anek erreto bajarri zian baloiak intoke batzuk itea buruz, hor komerik izan dituzen, ni buruak inen aiz oso ona, hortan an eta iraia hobeto, hobete bizia baina. Hori, ikitxe nahi nahi bideo, joa indik, Ane. Lasai, bukatzeako ikoizut. Ane, zertan zetzan, bota zenien hor dago hori, egin zuzen ere nereari? Bueno, nik esan barra egiten, nik normalen ez zilutela egin, baina hori hartu non erronka bezala, eta esan, bon, nerekatik lortu inbet. Eta zan, burukin hogeita bostokeia, eta bueno, ganekin nereak humorez hartu gozun da, eta beti ebromatan haitzea buruz nola rematatzen da, ez kon rematatzen da, esan, ba, nerea ideal garraiot, eta hoxe. Egun hauetan, era hortako elkarrizketak,
solasaldiak ohikoak dira, eskerrak teknologiari. Pentsatzen dut, WhatsApp sareak ere badituzuela, WhatsApp taldeak, futbol taldean uste tokerestanago bat bendu zue, sua, bor-bor, egote alda egunero, edo bolarak izaten dituzue, Ireia? Ekipokoa egia esan, bueno, horre, ba, komentatzen dugu, ba, noiz behinka, ba, entrenatzen hasien janen ikerrekin, ba, bideoiamada bidez, da, hola, pues, horlako goza komentatu, bai, baina bestela, ekipoko WhatsAppen egia esan ez duela, sua ez diola, teatzen, baina lagia, ba, beste gauza askota, ma, kuadarria joan da, eta egitela, atxaldeko zortzitan, txaloka azte gala, ambulantzia behola da bilela, eta, bueno, pues, jendiei gauzak aserretu, bestia parrain, ba, pues, olako gauzak, jendiak, pues, gaur, oain, konfinamendu gara iontan, iteitun lokurak, pues, ikusi, oitaz komentatu, eta olako gauz utxi, baina, bueno, nire asko ez zetera bizen, egia esan. Nerea, okerazpanago, unibertsitateko gaia kontatu, aipatu dituzu, pensatzen dut, irakaslearekin pantalla baten aurrean solasean, eta lanak ere bai, okerazpanago? Bai, egia esan, bueno, magisterita gaina karrera nahiko grupala da, ez da, lan asko haude taldeka, eta egia esan guz haude arazo asko egiten, ez da, bueno, klaseko ordua jarraitziteu, klaseko orduetan irakaslea konektatzea, eta, bueno, dena konektatu barrakau, beak teoria emateu, eta zu aldezun guzti hartu, eta gero taldeko lanakin, ez da, gaur egun dena dakate, bai, FaceTime, edo zein programa, bideoiama daiteko, eta, bueno, elkartzea, iteiteu lanak, eta ero, bueno, egia da plazoa egual, ba, universitatean egon da aste bateko lanako hain bi aste eta hola entregatzeko batizu dutela, azkenian, ba, gure arteko konexioa, ba, txikati gualzaia guadalako, baino, egia esan magisteritza karrera egia esan, bastante ere zen ematen egia, igual, medizina kasu bat okerra guai zangoa, orduan gu, guezo, eki jatzeko bintzatza. Hane, ez dakit, telebistan aspaldi honetan, kate ezberdinetan garaibateko partida asko botatzen ari dira, ez dakit, asko ikusi entzun, urbiletik garaibaten ikusi gabekoak, ikusteko aukera izan duzun? Bakit eman ditu da, haino, iesan konfinamentu honetan nena izai telebista horren asko jartzen, iesan beste gauza batzuk itxeko aprobetsatzen dut, igual normalen denborik ez dauketelako aprobetsatzen ez dituten gauza biek, eta iesan partidik ez, egida asteluka eran gure partidu bai ikusi nola, hori ezin hon faltain. Baina, bueno, bestela horrekorren ez dut beste partidik ikusi. Ez da git, denbora asko edo gutxi pasa den, baina, hane, gogoratze alduzu, ligan jokatu zen duten azkeneko partida? Hortengoa? Bai. Bai, nola ezkak horako da. Ondo presen daukazu ez da? Bai, hombre, a ber, etxan, ateago nahi gendun bezala, eta horreke marka hori joiz goro naztu ez da zen. Ez, esan nahi duzut, denbora gutxi pasadala teoiean, baina baitaren momentu batean, luze egin daitekela egoera, torregatik esaten nuen egin zuzen ere. Ah, bai, bueno, nik uste ja, deixente pasadala esango nukela, gutxi baino gehiago. Baina, bueno, egia da, azkenen denbora pasaenen, ematea asko pasatzela, baina gero ja, behin bukauta aldo nesango, ostras, jazta. Usuko dut nola beti pasatzen bezala, nahi deula zehozei ahiatzea eta luzek ezagu, eta behin ahiatzeanen atzea bitu eta mateo dana azkar pasadala, eta nire uste haure holaxi izango. Irurei galdera da, irurentzat da galdera, telebista aipatu dugu, duela gutxi entzuzen ere zuen dokumentala, sua irabazi arte botazuten, ikusten duzuen aldiro, ikusten duzuen bakoitzean, unkitu egiten zerate, nola bizi duzue, Iraia, seiazu? Ez, ailitzen goazen ze, azkenen nik bizi izan deten gauza da, ez, dokumental hortan ni neon. Eta, jo, ba, horaraztea, pantaia ikusten ez dunean, ba, euk egenitu momentu guztiak, karo, porque zu, pantaian ikustezu, oza, dokumentalen ikustezu, dokumentalen atatzen, baina bizitze balin mazu ordu guzti horiek, zugoatzea momentu hortaz, lehenago etorri ziana eta berandu pasazianak, ez? Orduan, karo, ba, oso unki garria da, ez? Zein bai momentutan da, oso politia da, hoi, egia esan. Nerea, ze hori itzapen dituzu? Edo ikusten duzu bakoitzean, edo pixka bat irudi batzuk ikusten dituzunean, eta zure buruarean ikusten duzunean, pentsatzea dut hori ipurdia jartzen dela, ez da? Bai, egia esan nik parpila inun dokumentalian, ze askotan, egia da kamara egunero zure onduan daola, baina azkenian zehaz zuzean bezala eta askotan eitzak kontuatzen ez da kamara daola. Egoal, hanei horren beste ez, baina iraia eta ni pentsatzezun guztia bota hor momentuan da kamara onduan da, zera gero hasi dokumentala ikusten da parre. Baina, bueno, azkenian hola da, ez da, zuk egunerokola bizitzezu, eta, bueno, egia esan, dikristoan parak egin zu, burasoak ebai berriro
gogorazten da egia esan polita da, ezta? Berriro hortan pentsatzea, nola egun ginen aste guztia kopa prestatzen da, bueno, egia lan onain genula eta hola xere, egin ziren nula. Ane, natural bat, ez zinaten? Hombre, bai, ni egia esan, ni telebista ikusten, osea, kamara ikusten honen aldeiken hon, altzan azkarren. Baina egia da, bai, azkenen horri ikusi zala benetan nola dan taldea, naturaltasun guztikin, nire bai atean itzenen kutsi balin badaren naturaltasun guztikin, azkenen hoxe da, ikusi da benetan nolako gean, eta gainean ereak esan bona, ikusi genuen, lehenengo aldiz ikusi honen ni behintzet, eta komentarioa izan zen, parre kristona gota benitula, azkenen, ni behintzet hasiera baten espero non gehiago, finala buruz izatea orokorren, baina zentratu zen gehiago, ba, eguneroko tasun hortan, eta gu, ba, barrutik nola gean, eta hori, eta azkenen, horreke bai, ikuste dokumentalai plus bat eman ziola, eta nik uste asma ontzuela. Egia da, finala mundu guztik ikusi zon, orduan gehiago guri ezautzea izan zen elugu, eta nik uste hori oso politxe izan zela, eta netzako dokumentala izan zen, perfecto. Hane abesten da ikusi genuen. Ostia, egia. Hane abesten da, dena, azaldu zala bertxoa botatzen hor. Bertxoa, ostia. Bai, bai. Beharra izan zen, dira. Bertxa ona baina, jo nahi zuen. Ona. Hoi ba, eskerrako jana zion, beste da, me kau ez. Bakarrik nahi zuen. Nei esan zentzen, baina, esan izan. Ha, bai, du izan zen entzendula enxaila, eta ezkin esan gara, tomat korbulo. Ui, perko. Hoi moz. Ez hori bakarri baizik eta zuek alfombarra gorria ezagutu duzu, Donostiako zinemaldian, dokumentala belodromoan eman zen, eta euntalako jendetzaren aurrean, oholtzara atera zineten, eta jendearekin batera bizi izan zenuten beste behin dokumentalori. Beste momentu unki barri bat izan zen ura, Iraia? Bai, neta bizu barria, ez? Nien genuen espero belodromoa inbeteta, oteari asan. Eta kuriosa izan zen, ez? Azkenean gatu ginen anoetan, da geho dena batean junginen, en plan, super famatuak, eta ni izaten ura, jo, ba, ni hemen hau, zein naiz ni hemen. Osa, ni futbolaria, naiz ez naiz hemen, osea, aktriza ez. Eta hoi da, sartuta errepente hoi da, partida, pelikula bukatu ezten, ba, azkenen hainbesteko harrera eta berotasuna ikustea, hainbeste publiko ikusita eta hola, ba, azkenen, hoi ikurdia garritetetela gehi esan. Ere, onkintu zinean? Penelope Cruz, antzera? Hoi nahi kari. Hoi nahi kari, Penelope. Hane eta Nerea, Iraia geipatu du hori, joan zinatela, baina neuntalako jendetze ikusi izan dutela. Hori ere, unkigarri izango zen, ez da? Nola barkau? Ez, alegia joan zinatela belodromora, eta holtzara atera zinatela, eta armail guztia jendez josita zegoela. Horrere, bi irakurketa bat jende asko etorri zela, eta zuek ere hurbiltasun hori antzemango zenutela. Bai, beti esan dugu, azkenen herri ginoan kopako, bueno, bai semifinala taktika aurrean ikusen nuke gehiago, jenden berotasune asko notau dugu, eta aldaketan ikuste inflexio puntu horre ontzala, ikuste anoetako partidu hortan, eta hortik aurrea jende pia bat gertu hau zaigu, eta egia da, azkenen, bai, dokumentalen ikusi zala, jende pila batek, ba, bueno, bai, duzi hori zeukela, ba, bere, bueno, lortu genuen hori ikusteko behitze, baina egia da, semifinaleko partidu hartatik, bueno, publikoa asko gertu ezagula, eta berotasun hori nik uste izan dala hor duzkioztik, bagorak ajundana. Eta ikustea dokumentalen benetan, ba hori guri ikusi nahi izate hori, eta ez ja futbola baizik eta hortik aparte, ba horreke bai zeho zemoitze izu garrutik eta kiston ikusi egiten du. Nerea, izarren para ibilizten gaten zinemaldian, zein pentsatuko tezuen, Ba bai, ez da, bueno, azkenian guria ideiak esan du bezala, gehiago da fuoren jolaztia, zinemaldian izarra izatea baino, egia esan politia izan zen, ez da, azkenian, Granadako final hortan, da semifinal hortan, anek izan du modua jende asko gertuatu zala gure gana, eta guko izentitu genuen, eta azkenian jendeak ebai jakina izun gure eguneroko izertzak, eta nik uste jende asko zekala dokumentala hori ikusteko gogua, adiez nik lagun asko ditut ezin izan zutela horrea jur, baina aste honetan ikusi dutenak, eta benetan idatzi diatela guazte polita, ez da, azkenian
zuke realitatea zuzu ikusten gugu nola prestatu dugu kopa arteraztea, jendea geratzen da kopa irabazi degula. Orduan ikusten ba, jendeak ere ikustea gugu nola lan ite duen, ba, zerre politia gara. Eta egia esan ba, oso ondo sentitu ginen pia bat jende zeon, eta, bueno, gure saltxan. Ondo, bueno, beste final bat dugu ate joka, bintzat reala iritsi da. Ez dakit noiz jokatuko gan, ez dakit guinork, baina badugu beste momentu poli bat bizitzeko ez da, ireia, gauza hauek biziki bizitzen dira. Bai, egia da, eta kasualitatea ez, urte berdin baten kontatuta horrela, bai neskak eta bai mutilak ba, lortzea ez, final horta iristea, jo, ba, ze hobeto eta mutilek ere garaipen hori eta kopare ba, zubieta ekartzea ez, oso politia izango zen, baina bueno, oain ezin da jakin noiz jolastukoan ez zer, aurrekoan esan zen, udara partean jolastuko zala, jakintazu noiz jolastean, baina bueno, importantea da orain ere, beraiek ere, ba, oain arte demostratu duten nivel hori ere mantentzea zaila da, baina bueno, alde neinen ere entrenatzen jarraitzea, eta bueno, ba, zeu beto, ba, final hortan, ba, partiu politi bat inda, irabaztea ez. Nerea, eta gainean ez hori bakarri, finalean derbi bat, gauzak borbor egon daitezke final horretan. Ah, egia da, politia izango gara, ezta, Sevillan, Andaluzialdian, bi euskaldun, ezta. Egia da, txiste bat ematen du, ezta? Bai, bai, azkenian, bueno, derbi bat espeziala, ezta, gu etxekoak izan da, gipuzkarak izan da, baki gurla bizitzen derbi bat, partio espezial bat da. Baina, bueno, beraiek final bat moduan hartuko dute, eta egia da, bani mutiak asko ikusi dutela noetan, askotan junaiz ikustera, eta izugarrezko taldeak ate, beraien nivela aurtengoa oso-oso goran dago, eta nik uste taldea oso ondo prestatuta da ora, nahiz da orain, ba igual, geldirik egon, berriro entrenatzen hasten dian, ja, ritmo hartu ezkeo, final hortara ondo iritsiko diala, eta ber, espero deu, ba, bueno, publikoa juna alizatea, estadia betita jolastea, egoera ondo egotea, eta nola ez, ba, realak irabaztea. Hane, partio bat karrera edo zer gauza gertatu daiteke, baina realak irabazi dezala. Hombre, zutik ezin. Hoi guri galdetan, eh? A ber, ia azkenen nereak izan duna, oso ondo jokatu gure. Osa, hoi dana badakigut, abiaiek ebaki, orduan. Nik uste final baten azkenen garrantzitsuna buru edala. Benetan hankak lurra dauzketzun, ez, edo nervio urduritasune ze puntu arte jaten uzten diozun, eta ze puntu arte konfiatzen dezun benetan, bueno, zure ondon daunan, bueno, zure ondon daun horrengan, nik uste kopa irabaztea visualizau degezu, baina gehiago konfio barra duzu ondon daukezuna, larri eta marri minutu duntzear, horren goala, eta zuke bai lan nahi gozula horrekatik, nik uste, oaintxe, behai ekargi euki barra eukie, oza, eta erakutsi dute futbolen oso ondo jokatzu dela. Oaintxe talde hobenetakoa da, ikusi da, baina egia da, ba, psikologikoki, ba, erakutsi beharko dutela, eta nik uste ez ditu dikiten alko duela, eta hori izango da nik uste klabea, eta espero alare ere bai, ba, final hori ikustea, ikustea juteko aukera izatea, bestela final bat ola gaina derbi izan da pixka soso ditugu litzeke, así que espero aurre hasio izatea eta ikustea jutea. Parentesi bat eginez, aipatu dugu dokumentala, aipatu dugu zinemaldia, aipatu dugu kopa irabaztea. Galdera bat egin nahi dizuet, iraia, zureagatik hasiko naiz, goratzen duzu lehenbiziko aldiz norbait kalean zinua zela, kaletik zinua zela, geldituta, haizu, autografo bat sinatuko altzen idak, eh? Goratza den zuen, noiz izan zelen biziko aldia? Goatu, hola, eske nik egin impactatu zian, igual, jo, ba, kaletik jontan jendia zuri behiat, ni, a ber, zer dakat? Osa, jendia behiatu zuen, a ber, zehoz eukiko telakoan, ez? Lago kontuatu, haizutura behiatzen, rekonozitzen zaitu zelako, zehala, iraia iparragirre, ez? Ogentzun, namargar, kago, iraia iparragirre, da, ni, oia, ma, eske nahi haidia. Hori, situazio horik, karo, nire pixka izan zen, como, ostras, baina gogoratu, gero kaletikan, ba, gaztetxuak ez, gehien bat, azken impactu handia eukidu ez, gaztetxuen artean, honek, eta, ba, kaletikan geratu, eta ira, autografo bat sinatuko, eta nire, bai, ama, bai, bai, klaro, nahi zen, bai, bai, eta ikusi sinatu, eta azkenen ikustea superpozik usteitu zula, jo, ba, netzako ere bai hori, ja, detetu arrutik ez. Nerea, goratza duzu, zuri, noiz urbildu zitzaizu norbait. Hau da, partio batetik kanpo, hau da, inguru kalean edo goratzen duzu.
Goatu baintzeazki ez, baina bai, askotan, no? Ani aiaz Donostialdean askotan ez universidadean dakatelako, eta gerta ditan zaikaletikan gehatzea, eta bueno, gehien bat Tolosan izango nuke, Tolosan kaleatea, eta zerrazan kuadria guen kafe bat hartzen egon da Tolosan filan jarri, zea firmatzeko, eta bire pasa izan zaik. Eta ia esan basieran ez oitu, eta zuk pasatzezu gaizki, nerviosa jartzezea. Baina, bueno, pixkanak kopa irabazi deo, eta ia normaltzat atzen saiatu behar deo, eta ia esan, ba, bueno, olako zera pasatzen bat zaregu esan nahi duna gauza kondo iten egia ala, eta, bueno, segiko de barrazik atatzen da firmak iten olako oi hartzen da balima da, kau ez da. Ane, goi herri aldean, sinatuko zen egiten, bat maino gehiago, dozena bat maino gehiago pentsatzen dut. Bai, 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 bai. Bai, hau egizaten duen bezala, nire naiz akorra dutzen egia esan lehenengo egunen. Osa, lehenengo aldi ezein da, ez ez erregi da, ba, bueno, lehen esan dutena, azkenen, ba, noetako partidu garezke hosti, bai, gehi hono dut adu ala diferentzia, eta gira, iraia ikertatzen zaion, berdin egertatzen zaite pasa, eta kontuatzen zea dauzketzula aurpegi bat baino gehiago zuri behi da, eta esatezu, zeba, izai da pasatzen hemen. Eta gioia esatezu, ostra, gauza, bestea, tal, baino, baina, bueno, azkenen polite da, egin esatu ben bezala, azkenen gehien bat umeik die, eta kaixo bat bakarrik esatek bai umei asko pozten die, eta jotzen die irribarre batekin esatezu da, bueno, ane zaite zer kostatzen, ba, esan ikiet, eta venga, aurrea. Edo initzen bede eskatze jaten da, eta, bueno, azorion txudi jotz, eta jaztan ezako oidana da. Osondo, bukatzeko, lau gaude, eta pentsatzen dut, aipatu dugu jokatzea, entrenatzea, ontara, zenbat jokatu duzu etxean? Zero. Zero. Gu normalian bazkatuta ero beti txintxonian jolaste dugu. Aizpani, aita eta ama. Afizien hauz, pika uitegat adena, ja. Dirua jolaste dugu, eta azkenian, abertzen ekidazten, osea, konpetizitea dute tema hori ez galdu guenikan. Naiz eta futbolian ez jolastu kartetan hemen atope. Baina ez partxixian egia esan ez zait asko gustatu. Igual mobilan partxixa eskargauta badaka eta igual lagunen bat ekin igual broman bat oabertzen ekidaziko bai. Baina hola ez guk txintxonian normale. Bazkaduta ero, kafe hartze dugun bitarten, txintxonian partidaz. Nire egia esan ez, partxixen ez, baina egia da amakino da, nena nahi eta aita ez di oso zale golako gozatzen, eta amakino da behin beste jokadoet, zera, esateo eta adinekatin memoria gero eta gutxi omen dauke, gezurrea da, baina, bueno, memoria hortan jokatzen dut, eta bakizu, paranoia horiek entzio zaizkio, derrepente, zei, punta irabazik egin, orduan, behitzet, hori ez dien txutzet, hasi que, ba, memori nola egili izan gara, baina gauza hondik ez. Osondo, Iraia Iparragirre, Anaitz Ezarreta, Nerea Izagirre, plazer bat izan da. Ea, aurki ikusten dugun elkar, eta izan da dira, ba hori, gu armailetan eta zuek zelaian. Hori izango da, gauzak ondo dihoazen seinale, eta bueno, ikusiko dugu, ea hori berandu baino lehen den. Eskerrik asko hiruroi, ondo segi, urrengo bat arte. Zuki, ondo segi.